Egunero bezala, noski, gure gaurko elkarrezketa gero hizkuntzan egingo du euskaraz. Noski, baina gaurko elkarrezketan beste hizkuntza batzuk ere oso presente izango ditugu. Izan ere atzo ama hizkuntzaren nazioarteko eguna izan zen, eta horren inguruko analisia eta valorazioa egin nahi dugu gaurko elkarrezketan. Eta horretarako bide horretan laguntzeko prest dugu gaur Itziar Idiazabal, Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrako koordinatzailea, Gabon, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Mila esker, zure ere bai. Esan dugun bezala, gaur ama hizkuntzaren nazioarteko egunaren harira naiz eta atzo izan valorazioa egin nahiko genuke izan ere, betiko kontua, emakumeen egunaren harira gertatzen den bezala, oraindik ere egun hau ospatu beharra dago. Horrek demostratzen du beharra dagoela eta beraz lana badagoela oraindik ere Itziar. Bai, hori ondo dakigu, euskararen kasuan hortan ari geralako, eta zuk beste inoz baino hobeto dakizu. Baina noski gurea baino okerrago daudenak ere badaude, eta ez berez hizkuntza eskasagoa direlako, baizik hizkuntzak beti egoera sozialaren ispilu dira, eta orduan munduan hizkuntza gehienak, esango genuke, oso egoera txarrean daude, eta horien alde zerbait egitea eta horien balioak jendaurrean eta gizarteari behin eta berriro adieraztea derrigorrezko lana da, naiz eta oraindik gutxi egiten den, eta eguna jartzearen hori zuk esan duzuna derrigorrezkoa da. Eta horrek badakigu ez ditula gauzak gehiegi konpontzen, baina gutxienez noiz behinka halako dei bat egitea ez da gaizki etortzen. Ama hizkuntzaren nazioarteko egunaren zentzua hori da. Hizkuntza gutxituen aldeko ekimenak bultzatu, horren aldeko sentsibilitatea garatu, adierazi. Aipatu duzu, sentsibilitatea garatu, izan ere, aipatzen izan dugu, lan asko dagoela oraindik ere egiteko, eta horrexegatik hain zuzen beharrezko oraindik ere egun berezi bat izatea. Zer da zuek egiten duzuen lana? Izan ere, okerrez banago, sentsibilizazio lana da hain zuzen zuek egiten duzuena, ez da indarra horretan jartzen duzuela? Bai, hori da gure eginkizunetatik bat, eta behar bada nabarmenena, baina naski sensibilizatzeko edukiak edo aitzakiak edo gaiak eman behar dituzu, eta gai horiek kanpotik ekarri eta gu geuk sortu eta bultzatu ere egiten ditugu, beraz horrekin batera ikerketa eta harremanak derrigorrezkoa dira, bestela gaiak agortu egiten dira, ezta. Eta guk gaia asko daukagu, agortzeko bat ere bildurrik ez, eta sensibilitate aldetik asko egiteko. Hori, badakizu, oraindikan, ez esango du, panik ekologian edo nolabait ingurugiroaren inguruan, eta gauza asko sartu dira gure gizartean, gaur egun denak hortaz jabetu dira, baina hizkuntza bat gora bera, hizkuntzak desagertzen direla, ez da oraindik duen garrantziarekin ikusten. Eta guk hortan uste dut zerbait badaukagula esateko, azken batean eredu bat ere eduki badaukagulako, eta horrek pixka bat ematen digu, ez esango dut, berme moduko bat ere bai. Ez goaz esaten ez dakit zer egin beharko litzateke, jakin gabe zertaz ari geran, guk geuk ere bide hortatik hainbat aurrera bide edo esperientzia eduki badaukagulako, ez da. Itziar, egin duzuelan hizkuntza minorizatu askorekin, eta galetu nahiko nizuke, euskaldunok bakara eredu beste batzuentzat? Bai, lehen hori esaten hasi naiz, eta nik uste dut hori, eta ez guk esaten dugulako, baizik guri hori adierazten digute, eta nolabait pixkat alde hortatik eskaerak ere izaten ditugu, eta noski aldugun heinean laguntzen diegu, eta hori uste dugu ona dela guretzat, azken batean egindakoak guretzako ez ezik, bestentzako ere baliagarria baldin badira, hainbat eta hobeto, ez da. Hor, baditugu zenbait esperientzia, ez dakit behar bada hortikan jo dezakegu pixkat, azken, katedrak ez du denbora asko, 2007an sortu zen, da lanean 2008-2009an hasi ginen, orduan, hasi orduko izan ditugu, batez ere Ego Amerikako edo Amerika Latinoa deitzen dan hortako herrialdetako zenbait eskaera. Eta, hor Kolonbiatik, Ekuadorretik, Guatemalatik,
bertan hainbat eta hainbat hizkuntza gutxitu dituzte, eta entzuna dute, nolabait Euskal Herrian bertako hizkuntza gutxituaren aldeko esperientzi interesgarria badagoela, eta behin baino gehiagotan deitu izan digute, haiei ere, gure, ez dakit, erakutsiak edo nolabait guk dugun eskarmentutik zerbait eman badezakegu eskaintzeko, ez da. Izan ere, 1986an hasi eta markada bat eman zenuten munduko hizkuntzen egoera aztertzen. Zein da gaur egun hizkuntza gutxituen egoera, orokorrean bada ere? Hizkuntza gutxituen egoera oro har oso txarra da. Oso txarra da, aditu batzuk esaten dute, uneko, ez dakit, 50 mende hau honen erdirako galdua izango dela, beste batzuk enutuko 80 mendearen bukaerarako desagertua izango dela, en fin, oso etorkizun beltza ikusten zaio kontu honi. Beste alde batetik, eta nik behintzat hori ala dela jakinda, eta ez dut zalantzarik jartzen hori esaten dutenak badituztela, datuak hori adierazteko, ez da. Hala eta guztiz ere, uste dut badela oraindik egin dezakegun zerbait, eta ni nahiago dut egin dezakegun zer hortan asteaz bestea ikusten bali maduzu esaten duzu orduan, ez du merezi, ez du merezi, eta nik merezi ez duen gauzetan aritzea ez dut gustoko, nahiago dut, zeo zer aurreratu dugu, eta horrek... Maitzak ikustea. Bai, emaitzak edo pixka bat behintzat aurrerapen apurra izan da ere, aurrerapenak ikustea gehiago motibatzen nau, eta, hortan egon badaude, lako zantzu, handiak ez badira ere txikia, eta gurea esate baterako, batez ere hemen ere leku batutan gehiago bestetan baino, eta alor batzuetan gehiago bestetan baino, eta beste lekuetan, ez dakit, nik uste dut hor gu baino urte asko gehiago, eta ezagutza ere handiagoa duen beste batzuk esandako aretik, Kolonbian esate baterako, Jon Landaburu ezelako hizkuntzalari eta espezialista handi batek esaten duena berak 40 urte gehiago daramatza, eta bere ustez, orain dela 40 urte hasi zenean Kolonbiako hizkuntzekin lanean, eta Kolonbiak 78 hizkuntza bakarrik ditu, soilik, bakarrik, eta berak uste zuela ez zutela iraungo gaur oraindik irauten duten moduan. Eta egoera oso txarrean dauden asko daude, baina beste batzuk burrukan ari dira, eta burrukan ari direnek esperantza ematen dute, ez da. Eta hori da pixka bat guk ikusi eta ikustarazten saiatzen gerana. Ama hizkuntzaz ari gara, etxeko hizkuntzaz azken finean, gero badago ere eskolako hizkuntza. Izaleke, hizkuntza bere izatea, ala ez? Kasuak kasu, ezta? Aipatzen zenuen artikulu batean oso importantea dela etxeko hizkuntza ere izatea eskolan, horrek prestigio ematen diolako norberaren hizkuntzari eta duintasuna ere, ezta? Bai, hori hala da, eta baina hori garbi dagoen bezala, batez ere hizkuntza gutxituen kasuan da oso nabarmena. Azken batean hizkuntza gutxituak etxean edo familiatik kanpo eskolan ere ez baldin badira erabiltzen, zentzuri gabe, baliori gabe, prestigio gabe suertatzen dira. Orduan, eskola da nolabait hizkuntzari prestigio ematen dion eremuetako bat. Pixka bat erkidego gehienek bere hizkuntzan egiten ahalegintzen diren eremu, hain zuzen ere. Baina, noski, hizkuntza handia duen batek ez dauka eskolaren premiarik, bere hizkuntza garrantzitsua eta importantea dela ikusteko. Izan ere, justu orain izan duzun horren arira, artikulu horretan ere, deian idatzetako idatzi artikulu batean, aipatzen zenuen, demagogikoa dela ama hizkuntzaren aldeko eskola aldarrikatzea ze hizkuntzataz ari garen esan barik. Izan ere, oso ezberdina da, aipatzen zenuen bezala, hizkuntza minorizatu batez ari bagara, ala adibidez gazteleraz ari bagara, ez da? Bai, hori oso nabarmena da, eta pixka bat konparatzen baldin badigu emantzagun aurrak eskolara joaten direnean daukaten egoera, gaur egun bere etxean gaztelaniaz egiten duten aurrek eskolara joaten direnean, baina eskolan berea ez den hizkuntza batean hitz egiten dietenean, ume horiek ez dute sekula zalantzan jartzen euren hizkuntza garrantzitsua ez denik.
Badakite bestalde irakasle guztie, badakitela bere hizkuntza, zerbait esaten ez baldin badakite erderaz egin da ulertuko zaiela. Ez daukate inolaz ere alderantzizkoek euki dezaketen egoera. Orain dela urte asko, ni umea nintzanean, umeak etxetik euskara eramaten zuten, baina eskolan inork. Umeak behar bada, bai, jakingo zuten, baina irakasleek etzekiten, eskolarako balio ez zuen hizkuntza zen. Horrek hizkuntzaren kontrako egoera ekartzen zuen, eta gure kasuan bezala beste hizkuntza gutxitu gehienetan. Orduan, oso da ezberdina egoera, orduan, hizkuntza handia duen batek nahi baldin badu eskola bere hizkuntzan egin, horrek ez dio gaitzik egin, jakina, baina ez du aprobetxatuko eskola beste gauza batzuk ikasteko, ze azken batean eskolatik kanpo ondo ikas dezake hizkuntza hori, eta ona da, eta gurasoek horren ardura eukitzea ere importantea da, zetik horrela harreman estuagoa daukate. Ez da bakarrik euskara jakinala ez, baizik hizkuntza horrekiko dugun pertzepzioa eta identitatea lantzea ere, ez da? Batzen zenuen bezala, ume bat baldin badoa eskolara eta dena erderaz egin behar badu, nahiz eta berak gero euskaraz hitz egin etxean, hizkuntzarekiko nolabaiteko pertzepzioa sortuko luke, ez da? Bai, hori, balen esaten genuen bezala, hizkuntzarekiko lotura eta identitatea importantea da. Eta nik uste dut hor pauso bat aurrera eman ere eman dezakegula eta gu praktikan ematen ari gera. Bakarra izan beharrik ere ez dauka. Esan nahi dut gure gizartean familia askotan, ume asko, etxetik dira elebidunak. Eta gutariko asko identifikatu gintezke hizkuntza batekin baino gehiagorekin. Horrek ez digu gurea gutxisteko arriskurik ez dauka. Esan nahi dut, hori posible da. Posible da eta praktikatu egiten dugu. Eta nik uste dut hori oso importantea dela eta horrek ematen diola alako posibilitate txiki bat, txikiak ere, kontuan hartuak, irakatsiak eta norberaren identitatearen parte izateko, handiak kanpoan utzi gabe, handiaren jabe izatea ere konbeni zaigu, guk ez dugu. Zer bizu dauka Itziar eskolak hizkuntza minorizatuen biziraupenean? Ze puntuteraino da benetan agente importanteena? Ze puntuteraino du pisua eskolak? Gizarte bakoitzean bere modura egiten dira eta balioak ere alda daitezke, baina gurean eta, seguraski hemen ere klusterrak eta egindako azkeneko ikerketa hortan ikusi da, eskolak izugarrizko aurrerapena eta ezinbesteko laguntza eman diola euskarari bere biziraupenean. Azken batean 30% gutxi gora bera baldin bagera etxetik euskaldun eta eskolatik ateratzen direnak, ez dut esango 80% guztiz euskaldun dut ateratzen deni, baina 80% hortatik 60% behintzat euskaraz moldatzeko heinean edo ateratzen da, eta pixka bat gehiago eginez gero, gehiago ere lortu dezake. Orduan hor bada izugarrizko aurrerapenan ezagutzare buruz, erabiltzeko ezagutza lortu dutela edo lortzeko aukera ematen du eskolak. Eta eskolarik ez balego ez litzake hori posible izango. Derrigorrezkoa da gure gizartean eta beste gurearen antzeko edo oraindik okerrago diren egoeratan ere nik uste baietz eskola oraindik oso garrantzitsua da. Ez da nahikoa. Eta ez dut dena konpontzen. Gizarterik ez balin badago horren aldeari denik, eta gizartean beste gauzarik ez badago, telebista eta olako gauzak ez balin badaude, eskolako gauza bakarri geratzen da, eta horrek ere ez du hizkuntza baten bizitasuna ziurtatzen, ez da. Eleaniztasuna defendatu izan duzu beti. Hiru eleaniztasunaren debatea zegoen mahai gainean eta badago mahai gainean. Askok esaten dute eleaniztasuna ona dela, baina planteatzen duten ereduak kalte egiten diola euskarari. Zeran ikusten duzu debate hori? Nik uste dut hor bi helburuak kontuan hartzen baldin badira eta orain arte egindako esperientziaren aritik euskara bigarren hezkuntza bezala ikasteko egin diren pausoak hobetzen jarraituz, alegia kalte egiten dio euskarari bere hortan, eta ustez dan eginda baldin balego bezala utzi eta beste batera pasatzen bagera. Hori da kaltegarria dena, ze euskararekin lortu ditugu hainbat gauza, baina oraindik askoz gehiago lortu beharra daukagu.
Horrek ez du esan nahi inglesa ere edo beste hizkuntza bat, nik uste frantsesa ere ez legokeela gaizki hemen ikastea, baina horren alde ez du inork egite, baina tira, emantzagun inglesa hirugarren hizkuntza eskolak ere irakasteko euskerari lekuak kendu behar dio, hori ez dut uste horrela egin behar denik. Beste modu batetara egiteko posibilitatea egon badagoela uste dut. Eta gainera hori da guretzako desafio bat munduaren aurrean gauzak egiteko inork ez duelako egingo guk ez egiten ez balin badugu. Badaukagu erronka berezi bat, horri aurre egiteko. Eta nik uste dut bide honean gaudela, baina oraindik askoz lan gehiago egin behar da, ikerketatik, irakasleen formaziotik, edabideetan gauza hauek nola funtzionatzen duten eta honen balioaz jendeari erakutsiz eta bar. Oraindik ere lan handia dago beraz, jendeari erakusteko eleaniztasuna ona eta berazgarria dela? Bera, nik uste dut eleaniztasuna oraindik jendea behar bada ez du hainbeste planteatzen, baina gure gizartean, pentsazazu, zenbat gurasok egin duten apustua eurena ez den hizkuntza eskolan ikasteko. Osea, gure gizartea, munduko aurreratuenetakoa dela uste dut, nolabait eskola aprobetxatu daitekeela konturatu dena, bere ez den hizkuntza bat ikasteko, bere galdu gabe. Edo birekin ondo moldatzeko aukeraren aldeko eskolaren apustu egin duena. Eta hor hirugarren bat sartzea ere, ez da berria, hontan urte asko dara matzate, eskola askok eta sistema bera ere horretarako bidean ari da. Orduan, gizarteak hori nik uste dut asumitua daukala. Eta ez da erreza. Mendebaldean eta hizkuntza batekin funtzionatzen duten herrialde gehienetan oraindik elebitasuna arazo bezala ikusten dute. Elebitasuna transizioko egoera bezala ikusten dute elebakarrera iristeko. Guk hori gainditua daukagu eta badakigu bi edo hiru hizkuntzarekin ondo, asko hobeto batekin baino bizi ditekela. Eta hortan nik uste dut badaukagula zer esana, zer erakutsia eta zer ikertua, asko ikertu behar dugu. Zatik gauza hori ez da berez nahi dugu eta badaukagu, baizik ahalegin asko kosta da euskararen euskerak eskolan duen lekua lortzea, orduan orain beste ere sartu egindakoa galdu gabe eta oraindik aurrera eginez, eginkizuna zaila da. Eleaniztasuna derrigorrezkoa izan beharko litzateke eskolan? Bai, hezkuntza derrigorrezkoa dan bezala. Esan nahi dut, nik uste dut ez direla gauza hauek, orain derrigorrez, gizarteak onartua dauka, eta ez dago lege berririk jarri beharrik esateko haizu, orain derrigorrezkoa da inglesa ere ikastea. Nik uste dut hori jendea eskatzen ari dela, badaki, eskolan legeak nahiko aberatsak eta nahiko posibilitateak ematen dizkigu dauden moduan aurrera egiteko, baina egin behar dana da, lan gehiago egin, bai goitik, bai betik, eta gero gizarteak ere hori, zu esaten duen bezala, konturatu behar du, asko hobea dela egoera hori, orain dela 50 urte geneukena baino, edo eta gure inguruan dauden beste herrialde batzutan daukatena baino, hori ere ona da, jakitea. Esan nahi dut, pentsazazu Frantzian, hemen ondoan daukagunean, eta gu baino gauza batzuk hobeto egiten dituzte, baina kontu honetan oso gaizki egiten dituzte. Oraindik uste dute hizkuntza bakarra dela, eta hori ondo jakinezkero, eta gero konturatzen dira, eta eurek ere badaude jende asko hortaz kezkatzen dena, nolabait, bigarren hizkuntzak edo beste hizkuntzak ikasteko arazo handia daukate herrialde askok, eta guk ere bai, baina gutxienez hortan gabiltza. Aniztasuna beraz, ona da, positiboa da, baina ez dakit beldurra ere ematen duen, behintzat Espainian hezkuntzaren erreformak hori islatzen du. Bueno, ikusten uste beldur kontua denik, hori nolabait, ez dakit, nola izendatu, baina nik ez dakit, deformazio ez profesionala, ez politiko ideologikoa dela, esango nuke. Hori aspaldiko kontua da, zenbat eta jendea berdinagoa eta homogeneagoa izan, hobeto kontrolatzen dut. Eta aniztasuna bildurra ematen du, aniztasuna da bildurra ematen duna. Orduan, klaro, totalitarioak edo direnak nahi dute dana berdina izan da dela eta hemen nik esan dudana bakarrik egitea. Eta horregatik lege hau izugarria da, izugarrikeri bat da. Esan nahi dut alde guztietatik aniztasunaren kontra doalako hizkuntza kontuetan eta bestelako kontu guztietan ere bai.
berezitasun txiki batzuk mantentzen dituzte, hori bai. Eurek aipatzen dute Lomselekeren arira. Espainolak galdu egin du. Horixe da eurek besteak beste emoten duten argudioetako bat. Ez dakit hori nola frogatu duten, non frogatu duten, zetik datu guztiak eta ez guk esandakoa. Esan dut, nazioarteko datuak eta estatuko ebaluazio sistema berak egindako ebaluazioetan ere, lurralde elebidun deitu dezakugunetan dagoen espainolaren edo gaztelaniaren ezagutza ez da txikiagoa elebakarrak diren herrialdeekin konparatuz. Gehienetan, handiagoa ere bada. Orduan, nondik dator hori? Ez dauka zentzurik. Gaur egun espainolak ez du galdu inun. Eta niri, entzai, gaizki iruditzen zera, bide batez nik ere badagit eta ondo datorkit. Baina ez da egia, ez dago daturik, Alderantzizkoak aldiz bai badaude. Eta orduan, hori da pixka bat lege honen izugarrikeria. Ez dauden datuak kontuan hartu eta horiek argumentu bihurtzen ditu. Eta inork ez du sinisten hori. Ze horregatik dagoen kontrako mugimentua, ez da. Eta bukatzeko esan duzu, espainolak ez du galtzen eta euskalak zer du irabazteko. Hau da, zein da erronka nagusia? Euskarak erronka nagusia du, beste edozein hizkuntza nagusi edo danerako balio duenaren parean jartzea. Eta horretarako erabilera eremu aberatsak eta erakargarriak lortzea, ze azken batean eskolak ezagutzaren aldetik egiten duen hori, gero erabileran garatu behar delako. Hizkuntza bat ez da eskolarekin bakarrik menderatzen. Erabiltzenko aukerak indartu behar dira, erakargarriagoak egin behar ditugu, eskolatik kanpoko eremuak, baina, erronka hor dago, baina lehen esan bezala irakaskuntzan bertan ere erronka handia dauzkagu. Daukagun denbora gutxi hori, hobeto aprobetxatzen jakin behar dugulako. Eskolan, eta kanpoan asmatu behar dira gauzak, eta komunikabideak da ere mugietako bat, eta zue badakizute hor badagola erronka bat, ezta? Erronka horri helduko diogu mila esker, Itziar Idiazabal etorri izanagatik Hamaika Telebistara, eta hurrengora arte. Zueri, eskerrik asko. Eta zuei esan astelenean berriz ere bueltan izango garela, beste gai batzuk izango ditugu izpide, baina geure hizkuntzan hori bai. Besterik ez, esan bezala astelenean egongo garelakoan, ondo segi, Gabon.